Kasa naiz, eta gaurkoan eguzkirako txano hauek egiten ikasiko dugu. Bi bertso ezberdinak egiten ikasiko dugu, bat egal guztiarekin eta bestea bixerarekin. Bai? Hau, neurri txikian egin dut, nire txikiarentzako, 20 hilabete dituena, eta hau niretzako, bai? Heldu neurrien, eta erakutsiko dizut nola egokitu dezakezun zure neurrira. Kakorratzez txano hau egiteko erabiliko dugun materiala, alde batetik Casasol etxeko lino flame materiala hau izango da, bai? 6 kabos edo 6 ariko materiala izango da, 130 lioa dena eta 170 biskosa. 200 gramo ditu, 175 metro, eta 5-7 milimetroko kakorratza gomendatzen digute material hau lantzeko. Nik kasu honetan, korapiloak nahiko estu gelditzea nahi dudanez, 5 milimetroko kakorratza hartu dut. Goraizeak, orratza eta markadorea. Has gaitezen. Egiteko, lehenengo pausoa, eraztun magikoa egitea izango da. Eraztun magikoa egiten edo kakorrazlanean aritzea ez badakizu, gogora ezazu kakorrazlanean hasteko online kurtsoa doainik daukazula nire newsletterari suskribatuz. Beko informazio kaixan ikusiko duzu nola egin. Bueno, puntu baxuekin egingo dugu lan, beraz, 6 puntu baxu egingo ditut eraztun magikoan. Hemen, 3. nago. 4, 5, 6, eta listo. Sokatik tira egingo dugu, eta hementxe lehenengo buelta eta lehenengo borobila. Lehenengo puntuan sartuko dut kakorratza, aria irristatu egingo dut, eta hortxe gure lehenengo buelta eta lehenengo borobila. Vale. Hemendik aurrera espiralean arituko gara, beraz oso garrantzitsua da markadorea erabiltzea. Hurrengo bueltan 2 puntu tokatzen zaizkigu puntu bakoitzean, beraz, lehenengo honetan, bat, eta hementxe markadorea jarriko dut jakiteko hemen hasten dela 2. buelta, eta 2. Hortxe, 2 puntu lehenengo puntuan. Berriro ere, bat. Eta 2 hurrengoan. Bat. Eta 2 hurrengoan. Bat. Eta 2 eta hurrengoan. Lehenengo buelta pixkat estuak daude zuloak. Beraz, poliki arituko gera. Hemendik aurrera gero erresagoa izango da. Bat eta 2. Eta horrela, prest ditugu gure 12 puntuak. 2 puntu bakoitzeko, 6 puntu genituen, orain 12. Eta orain ez dugu buelta itxiko espiralean arituko garelako, beraz. Hurrengo bueltan, puntu bat 2 puntu, edo puntu bikoitza, puntu bat, puntu bikoitza, puntu bat, puntu bikoitza tokatzen zaigu, beraz. Lehenengo puntua egingo dut. Hemen markadorea jarriko dut. Eta hurrengoan puntu bikoitza tokatzen zait, beraz. Bat. Eta 2. Hurrengoan. Puntu bat. Hurrengoan. Puntu bikoitza.
Badakigunez, buelta bakoitzean 6 puntu gehitzen dizkiegu, beraz buelta honetan 18 izango lirateke. Bat, orain bikoitza tokatzen zait, bat, eta bi, bat, hemen bikoitza, bat, bikoitza, eta bat, eta bikoitza. Hementxe, amaitu dugu buelta. Orain, urrengo bueltan tokatzen zaigu puntu bat bikoitza eta 2 puntu bakarrak, bai? Orduan, hemen, lehenengo puntu bikoitza egingo dut, markadorea bikoitza horretatik lehenengoan jarriko dut markadorea, eta orain 2 puntu bakar egingo ditut. Ziur aski konturatu zara, aurreko bueltan puntu bakarrarekin hasi naizela, eta orain buelta hau puntu bikoitzarekin hasi dudala. Horrela, gure txanoaren forma borobilagoa egitean saiatzen ari naiz, bai? Puntu bikoitz guztiak puntu bikoitzaren gainean egiten baditugu, puntak markatu egiten dira, eta modu honetan borobilagoa gelditzen da. Beraz, buelta bakoitzean hasiko gara. Buelta batean puntu bakarrekin, urrengoan puntu bikoitzekin. Urrengoan puntu bakarrekin, urrengoan puntu bikoitzarekin. Bai? Eta horrela borobilagoa geldituko zaigu. Beraz, 1, 2, 3, 4, urrengo puntuan tokatzen zait puntu bikoitza. 1, eta 2, orain puntu bakarra, orain puntu bikoitza, orain puntu bakarra, 1, puntu bakarra berriro ere, puntu bikoitza, puntu bakarra berriro ere, puntu bikoitza, puntu bakarra, bi aldiz, eta orain puntu bikoitza, eta orain puntu bakarra bi aldiz. 1, eta 2. Eta, bueno, maitu dugu. 1, 2, 3, eta 4. buelta hau. Urrengoan, aurrekoan puntu bikoitzarekin hasi gara, beraz, honetan puntu bakarrekin hasiko gara. Eta, buelta honetako seriea, 3 puntu bakar eta puntu bikoitz bat izango dira. Puntu bakarra, puntu bakarra, puntu bakarra, eta orain puntu bikoitza. Ikusten duzun bezala, seriea, handitze seriea oso intuitiboa da, bale? Orduan, horrela jarraituko dugu, urrengo bueltan puntu bikoitza eta 4 puntu bakar izango dira, urrengoan
5 puntu bakar eta puntu bikoitza, eta horrela jarraituko dugu 7. buelta amaitu arte. 7. buelta amaitzen dugunean, elkar ikusiko dugu nola jarraitzen den jaki dezagun. Iritsi naiz 7. lerroaren amaierara, bai? Eta, bueno, baditut, 52 puntu, hau da, 7, 6 aldiz. Urrengo bueltan ez dugu handitzerik egingo edo puntu bikoitzik sartuko, bale? Orduan, lehenengo puntua bakarra dena, noski, egingo dut, bertan markadorea jarri, hemen hasten da 8. buelta hau, eta buelta honetan puntu bat egingo dut puntu bakoitzean. Horrelaxe. Puntu bat, puntu bakoitzean. Guztira, esan dugun bezala, 52 puntu izango dira. Eta listo, amaitu dut 8. buelta hau, handitzerik gabe, puntu bat, puntu bakoitzean, eta hurrengo bueltan berriro ere seriea jarraituko dugu. Beraz, markadoreak kendu egingo dut. Aurreko bueltan puntu bakarrekin hasi naiz, 7. beraz, orain puntu bikoitzarekin hasiko naiz. Eta aurrekoan 5 puntu bakar eta gehitzea eta puntu bikoitza baldin bazen, orain puntu bikoitza eta 6 puntu bakar izango lirateke. Egin dut puntu bikoitza eta orain 6 puntu bakar. Lau, 5 eta 6. Eta orain berriro ere puntu bikoitza, eta horrela, jarraituko dugu, buelta amaitu arte. 9. buelta hau, eta urrengoan ere, berriro ere handitzeak egingo ditugu, hau izango da gehitzeak dituen azkeneko buelta, orduan, aurrekoan puntu doblearekin hasi banaiz, oraingoan puntu bakarrarekin hasiko naiz, eta 7 puntu bakar izango dira, eta puntu bat bikoitza. Bat, 2, 3, 4, 5, 6. 7 eta hemen puntu bikoitza. Eta listo, horrela jarraituko dugu 7 puntu bakar eta puntu bikoitza eginez buelta amaitu arte. Amaitu dut urrengo buelta hau handitzeekin eta orain hemendik aurrera ja zuzenean arituko naiz. Hau da, ez dut handitzerik egingo dut buelta bakoitzean puntu bat puntu bakoitzean. Eta nola dakit hau dala nire txanoa egiteko zirkunferentziaren neurria? Ba begira, nire buruak kopetatik kokoteraino 56 zentimetro ditu. Eta honek, gutxi gora bera, ez da behar ere oso zehatza izatea, bai? Horrela hartuta, honek, begira, 56 zentimetro ditu. Ba, kalkulatu dezakezu, gero, jarraitzen dugunean handitzerik egin gabe, zuzenbide hartu baino leno margen bat dago. Beraz, horrelako 56 zentimetroko zirkunferentzia atera dadin, hemen geldituko lirateke handitzeak. Beraz, 3ko erregela egin dezakezu zurea kalkulatzeko, edo gutxi gora bera hau litzateke, bai? Gero, lanak elastizitatea pixkat badauka, orduan egokitu dako da gure buruaren neurrira, bai? Orduan, hemendik aurrera, espiralean ere jarraituko dugu, hau da, urrengo bueltaren
lehenengo puntua, berriro ere markadorea jarriko dut, eta hemendik aurrera 13 lerro egingo ditut handitzerik gabe. Hau da, 13 lerro dana jarraian puntu bat eginez puntu bakoitzean. Eta 13 lerroiek amaitzean elkar ikusiko dugu. Bueno, badagoeneko egin ditut handitzerik gabe 13 lerro hauek, eta orain, bueno, ja buruaren forma egin zaigu. A ber, bai? Eta, bueno, orain, bi aukera ditugu. Leno erakutsi dizudan, txano honetan bezala, hegala egitea zirkunferentzia osoan. Eta beste aukera, bixeratxo hau egitea izango litzateke. Lehenengo azalduko dizut nola egin hegala, eta ondoren bixera egingo dugu. Orduan, a ber, hemendik abiatuz, bai? Urrengo lerroan berriro ere handitzeak egingo genituzke. Azken handitze lerroan egin ditugu 7 puntu bakar eta bikoitza, beraz, 6 aldiz 9 puntu egin ditugu, orduan urrengo honetan 6 aldiz 10 puntu egingo ditugu. Beraz, 8 puntu bakar eta puntu bikoitza. Markadorea kenduko dut. Lehenengo puntua bikoitza egingo dut. Hemen berriro ere markadorea jarri, puntu bikoitzeko lehenengoan. Eta orain 8 puntu bakar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Berriro ere puntu bikoitza eta ondoren 8 puntu bakar. Eta horrela jarraituko dugu seria, buelta amaitu arte. Buelta honen amaierara, orain 6 aldiz 10 puntu ditut, beraz 60 puntu, eta urrengo bueltan 6 handitze egin beharrean 12 egingo ditut. Eta 60 izanez, nahiko errexe egiten zait, orduan egingo dut 4 puntu bakar, gehiketa bat. 4 puntu bakar, handitze bat. Eta horrela, buelta osoan. Beraz, markadorea kendu egingo dut. Lehenengo puntu bakarra. 1. Urrengo puntu bakarra. 3 puntu bakar. 4 puntu bakar. Eta urrengoan puntu bikoitza. Egingo dut. Berriro ere. 1, 2, 3. Eta 4. Eta hemen puntu bikoitza. Eta horrela, jarraituko dut, buelta amaitu. Amaitu dut urrengo buelta hau, ikusten duzun bezala, ja, kanporako kurba ere formatzen hasi da. Eta orain, hemendik aurrera egingo duguna, izango da handitzeak egitea modu arruntean. Hau da, hemen 12 handitze egin ditugu, orain 72 puntu ditugu, baina hemendik aurrera 6 handitze egingo ditugu buelta bakoitzean. Orduan, 72 baldin baditugu, 6 zatitan banatuta, 12 izango litzateke, orduan urrengoan 13, 11 bakar eta bikoitz bat. Orduan, hemen, puntu bikoitzarekin hasiko gineteke, 1 eta 2, berriro markadorea jarri, eta hemendik aurrera hori. Puntu bikoitza 11 bakar, puntu bikoitza 11 bakar, urrengo bueltan 12 bakar, puntu bikoitza, 12 bakar, puntu bikoitza, urrengoan
puntu bikoitza 13 bakar, eta horrela jarraituko dugu gure hegalaren neurrira iritsi arte. Hori bai, zuk gustoko duzun hegalaren tamaina hartu arte. Eta gogoratu, azkeneko 2 bueltak handitzerik gabe egingo ditugu. Beraz, onera adibidez iristen garenean, azkeneko 2 bueltak handitzerik gabe egingo ditugu. Bai? Eta horrela gure hegala formatu egingo da. Eta ondoren, ikusten duzun marrazki hau egiteko, begira ere, kolore berdean, nola egin dudan, kasu honetan, bakarrik ertzean, egin dut puntu irristatuen buelta bat. Arroxa kolorekoan, espiralean 4 buelta egin dizkiot. Hori ja, zure aukeran. Egin dezakezu ere, karramarro puntuen buelta bat, lehengo asteko maizapietan egindako puntu karramarroa egin dezakezu, edo apaingarri moduan egin nahi duzun edozein puntu. Bai? Orduan, hegala egiteko hau izango litzateke prozesua, eta orain ikusiko dugu nola egingo dugun bisera. Bisera egiteko, egindako lerroak desegin ditut, eta berriro ere handitzerik gabeko 13. lerroaren amaierara itzuli naiz. Eta, kasu honetan, 3 lerro gehiago egingo ditugu handitzerik gabe. Egin ditut 3 buelta horiek handitzerik gabe, jarraian, bai, puntu bat eginez puntu bakoitzean, beraz, aurretik 13 eginak baldin baditugu, orain 16 izango lirateke, eta orain, 54 puntu ditugu, azkeneko handitze bueltan 9 baitziren, eta 6 aldiz, 54, eta orain, bisieraren eremua markatuko dugu. Eta horretarako, hasierako puntuetik abiatuz, 20 puntu hartuko ditugu. Hau, lehenengoa izanik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, eta 20. Eta hor, jarriko dugu gure hurrengo markadorea. Eta ikusten duzunez, hau izango da gure bisieraren neurria. Bai? Orduan, hemendik abiatuko gara, berriro ere, lehenengo markadorea okendu egingo dut, lehenengo puntu hau egiteko, eta zuzenean jarraituko dut puntu bat eginez, puntu bakoitzean. 20 puntu horiek bete arte. Horrela. Hementxe, iritsi naiz, markadorea dagoen puntura, hor, puntu bat. Egingo dut, eta berriro markadorea jarriko dut, baina hemen jartzearekin nahikoa izango da, ez ja hemendik ja ez naiz gehiago aurrerago joango. Bai? Orduan orain, katetxo bat egingo dut airean, txanoari buelta emango diot, eta puntu bat. Egingo dut, berriro ere. Puntu bakoitzean, baina orain kontrako norabidean. Horrela, beste 20 puntu. Bisera
txikiagoa egin nahi badugu, 20 puntu izan beharrean, puntu gutxiago aukeratuko ditugu, bai? Horrela. Eta hemen markadore dagoen puntuan egingo dut azkenekoa. Hemen ere puntu bat airean eta orain ez dut puntu bat egingo puntu bakoitzean, baizik eta ertz bakoitzean murrizketa egingo dut. Orduan hemen kakorratza sartuko dut, ari hartu, hurrengoan berriro ere kakorratza sartuko dut, bai, itxi gabe, eta orain 3 eraztun hauek bildu egingo ditut. Eta hortik, 2 puntutik, puntu bat atera dut. Hemendik aurrera, berriro ere, puntu bat egingo dut. Puntu bakoitzean. Horrela, puntu bat eginez, puntu bakoitzean, eta hurrengo ertzera iristen naizenean, berriro ere, azkeneko 2 puntu hauek gelditzen zaizkit, eta berriro ere murrizketa egingo dut, beraz, hemen kakorratza sartu, ari atera, hurrengoan kakorratza sartu, ari atera, eta 3 eraztunak bildu egingo ditut. Berriro ere katetxo bat airera, buelta emango diot, eta berriro ere murrizketa egingo dut. Ez zaitez arduratu ertzak arraro xamar gelitzen badira, ze gero denak estali egingo ditugu, bai? Orduan, berriro ere murrizketa egingo dugu, horrela, eta puntu bat, puntu bakoitzean. Bixeraren luzera ere aukeran izango da, bai? Zenbat eta lerro gehiago, zenbat eta luzeagoa izango da. Eta horrela jarraituko dugu, puntu bat eginez, puntu bakoitzean. Berriro beste ertzera iristen naizenean, 2 punturen falta dagoenean, berriro ere beste murrizketa. Kakorratza sartu, ari atera, itxi gabe, berriro ere kakorratza sartu, ari atera, eta 3 eraztunak bildu. Katetxo bat airera, eta niretzako hau azkeneko buelta izango da, bai? Berriro ere murrizketa egingo dut, horrela, 3 eraztuntxoak bildu, ondoren puntu bat, puntu bakoitzean, beste aldera, iritsi arte. Orain ere 2 puntu falta zaizkidanean, berriro ere murrizketa egingo dut, eta orain nire bixeraren tamaina gutxi gora bera amaitu dudanez, ezkerrera jarraituko dut. Ez dut katea airean egingo eta buelta eman, baizik eta hemen ertz honetan puntu baxuak egingo ditut, bai, hemen, horrela, ertz horiek gutxi gora bera izkutatuz, markadorea hemen ja kendu egingo dut, hemen ere kakorratza sartu,
puntu baxuak eta hemen dagoen puntu baxua hartu egingo dut, eta berriro ere jarraitu egingo dut, buelta osoa eginez. Puntu bat eginez, puntu bakoitzean. Beste aldera iristen garenean, erakutsiko dizut nola egin. Buelta, iritsi naiz beste aldera, eta berriro ere, puntu baxu bat, eta hemen bixeraren eskubiko aldean, puntu baxu bat egingo dut. Hemen ere, puntu baxu bat, eta berriro ere bixeraren ertza hartuko dut. Bai? Eta horrela beste buelta bat eman. Horrela, puntu bat eginez puntu bakoitzean. Eta horrela berriro ere buelta osoa emango diot txanoari. Puntu bat eginez, puntu bakoitzean. Bixeraren eskuinaldera berriro, eta orain, hemendik beste bi buelta, hau da bueltaren hasiera, bixeraren eskubiko aldea, hemendik abiatuz, bi buelta gehiago egingo dut, puntu bat eginez, puntu bakoitzean. Bai? Horrela, zuzenean. Jarraituz, bi buelta gehiago eta bi buelta horiek amaitzean elkar ikusiko dugu. Iritsi naiz bixeraren eskuineko aldera, hemen, eta, bueno, amaitu dugu txanoa, orduan, puntu irristatua, katetxo bat airean, aria moztu, eta prest daukagu gure txanoa bixerarekin. Begira, horrela jarrita, nola geratzen den. Nik nahiko bixera motza egin diot, ez dudalako oso handia gustoko, baina, bueno, zuk nahi duzun luzerako bixera egin diezaiokezu.